Historiotxo bat kontatzera, ni joak izu herrirau. Kataluniako Mont Blanc herrian, kokatzen da kondairau. San Jordik egin zuen balentri, arkora indik zutik dirau. Eta ni beintzaten zun orduko, olio ipurdiz jartzen nau. Mont Blancen bazen eren suge bat, beldurgarria benetan. Bertatik oso hurbil geratzen, den mendi txiki batetan. Bakar-bakarrik bizi izan zen, urtetan eta urtetan. Bere kiratxan zematen zen, aire lurreta uretan. Izugarri handia omen zen, eta ondo asetzeko. Arresi barruko herriskara, sartzen zen zerbait lortzeko. Ardi arkume behi dizaldi, moxalastotantzeko. Eman oizizkioten herrian, lasai bizitzen usteko. Ala behin herrian etzenean, animalirik geratzen. Besterik ezean hasi ziren, pertsonak sakrifikatzen. Eren sugeari norremango, zozketaz aukeratzen zen. Antza denez zozketatik etzen, inortxo ere libratzen. Hortaz behin Mont Blanceko errege, nire estuaren alaba. Beste herritar denen antzera, gehitu zuten zozketara. Ta nola izaten diren gauzak, berari suertatu ara. Negar artean itota joan zen, aitaren besoetara. Aitaren malkoek ere asko, ez zuten balio izan. Tan joan zen neska xarmanta, egokitutako gizan. Eren sugearen gana heldu, aerioren peskizan. Zaldun galai bat inguratu zen, printzesa lagundu zezan. Borroka gogor baten ostean, zaldunak eren sugea. Ez zuen hil baina erdilik, behintzat utzi bai ordea. Bien artean herrira eraman, zuten pizti indargea. Bere atxaren azken lekuko, izan zedin erregea. Herritarren zoramenerako, lantza zorrotz bat hartuta. Eren sugearen bihotzaren, erdi-erdian sartuta. Amiltzuen zaldunak piztia, denak gozita oiuka. Baina jarraian gertatu zena, ez
mina asimilatuta. Eren sugean desegin zen, denen harridudarako, ta bertan arrosondo eder bat, ernatu zen betirako. Gerora santu egingo zuten, Jordi printzesarentzako, arrosa eder bat hartu zuen, asko maite zuelako. Gerora santu egingo zuten, Jordi printzesarentzako, arrosa eder bat hartu zuen, asko maite zuelako.